16. mendean, hori ez, errementarien eta burdinaren garapenarekin, ferragileak eta untzegileak behar zuten lekua eta errotaren inguruan edo burdinolaren inguruan kokatu ziren eta horrek sortu zuen zabalgune bat. 19. mendean errege bidea trasladatzen denean goiko partera. Orduan bertoko agintariek edo kezkatuta honen hiriaren etorkizunagatik egiten dutena da okupatu bide berria. Bide berriaren alde biak okupatu hiriarekin eta horrek bultzatzen du urrengo zabalgunea. Azken batean, zabalgune hori oso importantea da, neurri handi batean, historikoki zentroa izan zena, neurri batean baztertuta geratzen da, eta indartzen den aldea da bestea, bai ekonomikoki, eta jarduera ekonomiko gehienak joaten dira. Ez da plaza izan zena jarduera ekonomikoen zentroa apurtxu bat baztertuagoa geratzen da, trasladatzen da gorantza.